Bete ezazu inauteri kolorez bizitza, margotu inauteria, gozatu Tolosa. Zorion, etxe hontako denoi. Oles, egitera batoz. Aterik ate ohitura zaharrak aurten berritzeko asmoz. Baina ze ohitura inigo? Bueno, gaur otsailak 4, Santageda bezpera da Euskal Herri osoan, eta badakizu, etxez etxe kantuan aritzeko aspaldiko tradizioa da. Baina susmo txiki bat badunik, hemen ez gaudelagu hain justu tradizio horrengatik, otsailaren 4 da, baina iazko otsailaz geroztik Tolosan asko itxarondako eguna, ez? Hala da, egunon guztioi, Santageda kantuarekin ekin badiogu ere, ostegun gizen da gaur eta minutu batzu baino ez dira geratzen inauteriak hasteko. Hori da, hemen kasino elkartean dugu gure erdigunea, eta hemendik Plaza Zahar horretan gertatzen denaren berri zuzen-zuzena eskainiko dizuegu, ostegun gizena nola lertuko den ikusi izango duzue, eta hain zuzen horretarako plazaren erdi-erdian dugu jada, Joanes, gure lankideak. Kaixo Joanes, ze giro plazan? Hemen gaude Tolosako Plaza Zaharrean, inauteriak hasteko minutu gutxi falta dira eta plaza girotzen ari da. Itxuraz plaza girotuta dago, udaletxeko balkoia eta fatxada ikusten ditugu apainduta daudela, inguruko etxeak ere bai dagoeneko, globoekin, koloretako telekin, giroa antzematen da. Plaza berotzen joango da hurrengo minutuetan, giroa areagotzen joango da, eta gu hemen izango gara hurrengo minutuetan plazako giro hori kontatzeko. Eskerrik asko, Joanes, geroago ere itzuliko gara, zurera. Orain hitzea iruditzen bazaizu, inauteriak pixka bat lehenago, hasi nahi izaten dituzten horietaz hitz egingo dugu. Bai, iaz gogora ekarriko dugu, urte hurren berezia izan zuten Bista Alegre Txarangako 25 barana, eta urten ospakizun berezi hori izan gabe ere, jendetza elkartu zen barka hauean, 12etan, txupinazo alternatibo horretan, eta gure kamaratxo bat ere, han izan zen, zuei han bizitzako erakusteko. Ipa. Grande, que eso va a correr ahí. Bueno, irudi horietan ikusi dugun moduan, Tolosarren inauteri gozea sekulakoa izaten da baita, urten bezala, presak harrapatzen gaituztenean ere dena den, 12etan lertuko da festa, eta ordutik, asteartitara bitarte, udal gobernuak, hainbat ardura izango ditu, gaurkoak enduta agian, kabialai elkartekoei esker, olatz?
Nuria, egunon, pixka bat ardura batzuk edo kenduko dizkizue beraiek edo? Bai, ohikoa izaten da, ez? Ostegun gizenean badaukagu festa guztian zehar badago zerbait alternatiboa, ez? Txupinazioa ikusi dugu orain alternatiboa, ostegun gizenentan korporazioa bera da alternatiboa eta beraiek egiten dituzte lanak pregoia bota eta bueno, hor izango ditugu udaletxeko balkoian. Bueno, zuen agintaldiko lehen inauteriak izan dira eta gainera nahiko goiztiarrak, nola jondia prestaketa lan hori denak? Bueno, esan dezun bezala oso goiztiarrak izan dira. Eta orduan hasi ginen lehenengo bilerak azaroa ingurun, eta orduan iragile guztiekin, eta alik eta azkarrena dana prestatzeko noski. Urtero esaten dugu kontua izaten da, inauteriak errepikatu egiten direla, baina era berean berritu ere berritzen dira, ez? Sormenari, irudimenari esker, ez dakit aurtengo egitaraguari begiratzen badiogu, berrikuntzarik nabarmentzeko edo zer den? Bueno, egitarau ofizialean erabatea esateko bi aldaketa nabarmendu behar dira. Batetik, konparsa eta karrozen ibilbideari dagokionez, aurten geldik egongo dira konparsak eta jendea izango da mugituko dana beraien espektakuloak eta ikusteko, ezta? Eta gero bestetikan, orain arte asteartitan izatezan txarangan bilkura, bakarrik asteartitan, eta aurtengoz proposamen bat izan zen bilera batean, proposatu zen astelenean ere bilkura hori egiteko, eta astelenetan txarangan bilkura izango da beraz López Mendizabal festan. Gero ja inautorioari dagokionez, inauteri zaleek egiten dute ezberdina karnabala, ezta? Eta seguru sorpresa pila izango ditugula. Horrek epatu duzu, karroza eta konpartxen kasuan dagoen berrikuntza, urtero errepikatzen da hori ere, baina urtero gora doa, ez? Parte hartze hori, jendearen gogo hori, duzu aurtengo daturik, zenbatek eman dute izena lehiaketan? Nik uste dut 108 dirala, ez? Nuria, lehen hortaz hitzaiten aritu geha, gutxi gora bera lehengo urteko kopuru berdintxutan gaude. Galdera formala pixka bat utzita, ez dakit ze plan dauko zuen, gaurko parrandarako gozez zaudeten edo? Gozez irrikitzen, ni urduri xamar ere banago, noiz lertzen den festa, zuek esan dezuten bezala. Egia esan, leheno gazteago ginean, agian gauez egiten duen parranda gehiago, gero jaumek etortzeia eta planak aldatzen dira, ez? Egunez disfrutatzen dugu gehiago, niretzako ostegun gizena berezia izaten da, hori niretzako egun importantena da, ez inauterietan, baizik eta urtean, ez? Eta gaur gaur egingo dugu zerbait. Inigok aipatu dizuelen, Kabialaieko kerrelo txiki hori hartuko dizuetela gaur, baina bihartik asteartetara bitarte udal gobernuak ardura batzuk baditu, ez, koordinazio bilerak, eta baina Tolosan lana ere mozorrotuta egiten da inauteritan, eta ez dakit prestatu duzuen zuen mozorroa, aurrerapenik emango dugu zuen. Egia esan, Tolosan bada, ez, aurrerapen handikin prestatzen duna mozorroa, lan asko egiten duna eta inauteria gainea oso era importantean jazten duna, eta gero gaude beste batzuk, aldrebe xamarrak geanak, ez? Iganderako badaukagu prestatuta Afrikako tribu batez aterako geha, kuadrilakoak, eta gero ikusiko dugu amonan aurreko mantala jarri eta eskoba hartu edo egingo dugu zerbait, baina gehiegi prestatu gabe egia esan. Egun hauetan, Tolosaldeko jende asko, inauteri zale bilakatzen da, ehunka pertsona etorriko dira, Tolosara, jaiak ospatzera. Ezakit bereziki, kanpotik datozen hauentzat mezurik edo zabaldu nahi duzuen? Bai, nik aipatu nahi nuke bide batez, aukera nola daukagun eskualdean ere antolatzen direla autobusak Tolosaldea garatzenetikan etortzeko, beraz, kotxe hartu baino autobusez etortzea egokiagoa dela. Eta gero kanpotik inauteria ezagutzen ez dutenentzako, nik gomendatuko nieke igandean goizeko 8 Dianara festea, pijamarekin etortzea, ikusiko dituzte 100 pertsona, 100 tolosar pijaman saltoka kalean, merezi du momentu horrek, eta baita ere Zezen plazako kalejira, txarangan kalejira egiten dana, bai ilotzeko garaien eta festeko garaien saltoka sartu daitezela txarangatan merezi du eta. Primera, mami esker kasineko txokonetara etortzegatik, zuen hitza ekartzegatik eta disfrutatu inauteri hauek. Baita zuek ere. Agur. 11 eta 25 inguru ditugu, ordu erdi eskas geratzen da 2016ko inauteri hauek lertzeko, eta lehen plaza gutxa baldin bazegoen ere, ziur orain jende pixka gehiago dela, eta Joanes hortxe behan dugu hori kontatzeko. Hemen jarraitzen dugu Tolosako plaza zarrean, dagoeneko plaza are gehiago girotzen ari da, hemen ikusten ditugu gaztetxoak,
batzuk guztuarekin beste txilabekin, lekua hartzen, txupinazta ondo ikusi dezaten, eta gonbidatu bat ere badaukagu gurekin. Iñaki Letamendia, txistulari bandako kidea, egunon? Egunon. Zuen kasuan txistua jotzea tokatzen zaizue, ez dakit lana izaten zuentzat, ala ondo pasatzeko modu ere baten txistua jotzea. Bueno, aurreneko gauza da lana. Gero, saiatzea alda nobena pasatzen, claro. Baina, egun asko die, gaur biher igandea, asteartea, eta izatea lana bai. Baina hasiko zatea 11 erditan jotzen, noiz jotzen duzu txistua? Gaur hasiera emate dugu festei, betiko 8koa, inauterietako 8koarekin. Gero, bihar ateratzen gea ikasle guztiekin, goizian, goiz guztia, eta gero igandea eta asteartea egun osoa. Ez dakit gaztetxoa gatzetik badatu zen, arrobirik baldago txistua jotzeko. Bai, jende asko, jendea. Bihar adibidez, atatzea txaranga hundi bat, bai, trompetakin da, txistularik izango geha, igual 40 bat ola. Bai, gazte jendea, gehienak. Igandetik aurrera mozorrotzea tokatzen da, txistua jotzeko ere mozorrote bilaltzarete. Bai, borropesak, helduk, normalean igande hartez geha mozorrotzen, bai, gazte jendea, bai, baina jugu igande goizian oaztea, bai. Ondo pasa aldezuen eginean eta ondo jotxistua, eskerrik asko. Agur! Hauzi, izan da plazatik kontatzeko genuena, geroz da jende gehiago ikusten dugun bezala, eta laster izango gara, inauterizale kutxunak egiten dioten omenaldia kontatzeko asmotan. Eskerrik asko Joanes, txistulariak nola ez, ezinbesteko pieza, eta ezinbesteko derrigorrezko pieza elementu ezari garren honetan hitzea, nola aipatu gabe utzi txarangak, ez da? Noski, ezin dira aipatu gabe utzi, eta hemendik ausartuko gara esatera gainera, Tolosan txarangakin gertatzen dena inauteriz kanpo ere fenomeno berezi bat dela, urte osoan zehar, edozein aitzaki bikaina izaten da, kaleko kale arte horretan txarangaren bat gora eta bera ibiltzeko. Hala da, eta ia amaigabea dela esan daiteke, Tolosako txarangen zerrenda gaur dena den bi izaten dira protagonistak. Batetik, korporazioarekin batera joaten den kabialai txaranga, eta bestetik, pintxana. Eta injustu azken honetako bikide dauzkagu gurekin, Mila García Iturrospe, Izarne Iglesias, kaixo, ongi etorri. Pintxana txaranga berezia dela esan daiteke, zergatik berezia? Berezia, azkenen urte asko daramatzateatzen, bai, ostegun gizenean, bi txaranga bakarri daude, esan dezuen bezala, eta da txaranga bat jende asko ateratzen dana, bai, txiki-txikitatik uzten zaia ateratzen, eta zenbat kide izango gea? Gutxi gora bera, 80 kide izango gea, eta egia da, txiki-txikitatik hasten die, naiz eta 4 pieza jotzen dituenen, ja ateratzen die gure txarangan, eta librea da, eta, hoi dalga berezia. Orain arte, orain dela gutxi arte, txarangena gizonezkoen mundu bat izan da, zorionez aldatzen ari da, eta zuek horren erakusle zarete, zu zeu Mila izan zara pintxanako zuzunari, eta gaur zu hariko zara Izarne, uste dugu bai, da zelengo aliz, urduri altzaude. Bai, pixka bai, azkenen ez dakizu, ez da nire egunerokotasunen sartzen, instrumentua jotzea bai, piezak azkenen memorizatu dituzu, eta hortxe dijoa ez, baina zuzentzea ja da beste... ez dakit beste hitz batzutua, bai. Bueno, ostegun izena egun handiena ez bada, handienetakoa da, ez? Herritar askorentzat zuen nola bizi duzu gaurkoa? Gutzako ostegun gizena da egunik politena esango genukena, ez? Azkenen, bai beste egunetan bai, txarangakin edo tamborradakin edo ateatzen gehala, baina ostegun gizena izaten jarraitzeu. Eta gu bezala beste kide asko aspalditik atera izan dianak pintxanan, bada gure eguna. Eta egun haundi horretako momentu bat aukeratu beharko bat zenute, zein izango lezake inauterietako momentiko hori? Irteera, bai. Naiz eta txupinazon ez gaudela, gu plaza berretik ateatzen gehala, gutzako da irtera momentu berezia. Aderki, Mila, Izarne, eskerrik asko gurera etortzeagatik, eta ondo pasa ditzazuela inauteriak. Eskerrik asko. Eta hitzea, uste dut, Joanesen gana jo berdurugula berriro plaza zahar horretara goaz, gazte kuadrilla batekin dago. Joanes, konta iguzu? Hemen gaude Tolosako plaza zaharren jarraitzen dugu, hementxe gazte kuadrilla bat dagoeneko prest dago txupinazo ikusteko. Bueno, zer moduz dago iza? Ondo, eskola jungea atea ondo. Ikusten dugu presta betela txupinazo ondo ikusteko, garez etortze importante alda, ez behar da? Bai, goiz eskolatik ateatakon zeitun lehenengo filartzeko. Lehenengo filar!
Asmo daukazue gaurko, ze egiten duzu txupinazo egunean? Pues txarangatakin jun kaletatik kanta, hola? Gero zezen eta txalen. Ez dakit, ikusten du buzo berdea ekarri ez dutela. Buzo ekarri behar da, txilaua ekarri behar da? Naizuna, bakoitza nahi duna. Zuek buzo nahiago. Bai, guaindi bai. Bueno, ondo pasa eta eskerrik asko, gero arte. Ikusten dugu dagoeneko Gazteko herriak prest daudela txupinazoa behar bezala ikusteko, leku ona hartzera etorrita daude asko, eta plaza girotzen ari da, dagoeneko txaranga hotxe entzuten da urrutian, eta giroa pilpilan dugu hemen Tolosako plaza zarrean. Jada behin baino gehiagotan aipatu dugu saioa hasi dugunetik Kabialai elkartea, Kabialaiko korporazioa, eta Kabialai elkarteak jada urte batzuk daramatza inigo, Tolosako inauteri zaleen zerrenda luze hori hartu, eta urtero talde bati edo pertsona bati errekonozimentu txiki bat emanez. Gaur, aurten, gure Kaiola elkarteko mutikoen kuadriak izango du txupinazoa botatzeko ohorea, eta gu duela egun batzuk bereiekin solasalditxoan aritu ginen gure Kaiola elkarteko txoko berezi horretan. Ez da erraza berean anekdota guztiak bideo batean biltzea, baina bueno, mokabutxo bat eskainiko duzugu horrentxe. Ateratzen ginen kalen interneto representatxo batzuk eta bar. Eta guai, bakarrik ateratzen geha, taberna bazkaltzeko orduan eta arratzaren eta dauko sorta handia ezatik, eta median, derrek beha gurekin, emateo beti instrumento bat, eta beak jartzen du musika. Eta gu batean iten du kantatu generalian. Eta orduan ja, sostena giro poli bat, eta hola pasatzen. Es que no sabemos andar si no tenemos música o hacer algo. Cantamos, bailamos, más o menos nos preparamos un poquito y lo pasamos muy bien, Lo pasamos muy bien. La gente yo creo que también, nosotros muy bien. Nosotros lo pasamos bien porque si no, no lo saldríamos. Pero lo importante es llevar un poco la fiesta, la alegría a todas las personas que nos están escuchando, oyendo, hacerles que canten con nosotros, que bailen con nosotros, disfrutar del ambiente. Eso es para nosotros el mundo. Beste gara baten bai gure helburua hori izaten zen. Aurreneko gauza, gu disfrutatu, gu ondo pasa. Eta gero berea jendea ikusten desunen, parrezka eta herri parrez eta ondo pasatzen duela, hobe. Los que sacábamos carroza, y nosotros fuimos los primeros, y eso podemos presumir, de hacer la carroza bajar al suelo a bailar, y ya se convirtió en carroza con plataforma. Y ya nosotros ya dejamos la carroza y luego seguimos saliendo plataforma. Y luego hemos salido ya a pie. O sea, hemos hecho todas las trayectorias desde el 1962, que fue nuestra primera actuación. Creo que mucha gente también lo habrá hecho, pero nosotros, por lo menos en nuestra historia, todo lo que hemos hecho ha sido a base de mucho esfuerzo y mucho sacrificio. Hemos salido hasta 15, y 16 y 20. Edozein gauza beharra bali genuen, edozein tailerren eta beti prest zeuden laguntzeko. Osea, que Tolosa izan du hori oso importantea, o sea... Cantamos una canción refiriendo al Tolosa Club de Fútbol y la fuimos a grabar a ritmo de rock. Yo no tenía que hacer más que la grabación, pues cantar el Tolosa de Tolosa. Claro, pero de la grabación no sabía nada. Venir a grabar, nos dieron una cita a las 12 de la noche. Media hora y... Media hora, tanto para él, pues venga, pasa para grabar 3 minutos. ¿Sabes hasta qué hora salimos? A las 5 de la mañana. No, 6 de la mañana. Bueno, 6 de la mañana. Tío, cuando vamos a pagarle, nos dijo, mira, iros a tomar por saco. Y dice, sois la leche. Dijo, y nos dijo, nos regaló gratis la grabación. Y entonces le invitamos a Tolosa y vino a Tolosa. Ahora nos has visto así, ahora menos en Tolosa. Se quedó, estuvo comiendo con nosotros. ¿Sabes qué propuesta nos hizo? Sí. A ver si queríamos ir de teloneros a que tocaba la Polla Record en aquellos tiempos, a ver si queríamos ir de teloneros. Nosotros dijimos que nosotros carnaval sí, pero tenemos que ir a trabajar. No más. Es curioso, Éramos tan exigentes para llevar las cosas, que íbamos vestidos de pingüinos con aletas. Con aletas. Ojo, tú andas con aletas por la calle todo el día, a ver cómo andas. Todo el día, sí, como los verdaderos pingüinos. ¿Te acuerdas, Roberto Jauregui, el masaje que nos daba en las piernas, las bolas? Teníamos calambres y teníamos 4 años, ¿Os habéis dado cuenta que no estaba casi nadie disfrazado? Nadie llevaba. Todos de paisano. De paisano. Politeta goin ikusten duteta da, famili osoak ateratzen direla. Eta hoi da
politena den zatzatik hau. Gure garaien bakarrik gizonezko ateratzen ginean, eta jagoin familik, eta niretzako izugarren politena, hori da ja homek txiki-txikitatik parte hartzea, eta importantena inauteritan hori da. Tenemos que seguir la misma tónica que hemos hecho hasta ahora. O sea que salir, como hemos dicho antes, a disfrutar nosotros, pero hacer intervenir a la gente para que disfrute con nosotros. Eta ari da, plaza zaharra betetzen hor ikusten duzuen bezala kolorea hartzen, Eta bi konpartsak, iritsi direla plaza zaharra honetara, nostegun gizen batetik, kabialai bestetik, eta momentu honetan ikusi berri dugun kuadrilla hori omentzeko ekitaldian bete-betean murgilduta daude. Udaletxe horretara goaz, balkoian da momentu honetan Joanes. Joanes, konta iguzu? Plaza Zaharrean da Tolosako Plaza Zaharrean jarraitzen dugu hemen gonbidatu ezberdinekin, eta gaurko honetan jendeak lan ezberdinak egiten ditu, eta zuen kasuan onostegun gizeni lagundu egiten diozue. Azaldu iguzu, zein da zuen egitekoa? Hemen aurrena txupina zagotatzeu eta gero ostegun gizeneko jendeai lagundu ezera egiteko plaza juten taula, eta egun hona pasatzen. Zuen nola bizi ez dute ostegun gizena, zer egiten duzu? Hemen dantzatu ite dugu ostegun gizenai, hoxe, poza, emate jo, eta nola joan. Zer egiten duzu hemen lehenengo txupinazaren aurretik etortzen zarete kale jiran, ondoren zer egiten duzu? Aurrena gehatzek da leku baten, eta hor kale jiran aztekea, dantzatzen dago, eta hori ba. Eskerrik asko eta ondo pasa. Berdin. Ikusten dugu hemen giroa are beroagoa da, minutak aurrera doazen einean, dagoeneko udaletxeko pleno aretoan inauterizale kutxunari omenaldia egiten ari zaizkio, eta plazan gerozta jende gehiago dago, eta guk leku hona hartzereko apustu egingo dugu, zaila izango bai da. Eskerrik asko Joanes, udaletxeko balkoi horretan ez baino plaza zaharrean zegoen hitzea, ostegun gizeneko konpartsa horietako kideekin. Eta inauterien hasiera, festa guztien hasieretan bezala oso ohikoa izaten da, lagun artean eta afariak eta egitea, elkarteetan horrela izaten da. Gu, momentu honetan Idiak ez jauregian gaude, kasino elkartea da bertan, ziur, hor maiaren bueltan hainbat eta hainbat egunkakide bilduko direla gaurkoan ere. Gurekin dago guain justu kasino elkarteko lehendakaria, Kike Mokoroa da bera. Kike, egunon? Zer moduz konta iguzu, gaur ze giro izango duzu elkartean? Gaur lehenengo eguna izan da, badakitzu izaten da Tolosarrentzako egun berezi bat. Gaur gero gauean afari izango dugu, elkartean. Lehenengo aldia elkarteko afari bat egiten degula, txarangakin, da beste elkarteak egiten duten bezala. Eta gogotsu, noiz hasiko dan, eta pixka bat nervioso baita ere, dena ondo ateatzeko, eta hori. Gaur, ostegun gizenean, bazkideak hariko zarete maiaren bueltan, baina bihartik asteartera bitartez ziur elkartea ere bete-bete egingo dela, ez dakit dola antolatzen duzuen erreserbak egiteko hori buruka pixkat izango da, lekua zeinek hartu. Hori normala izaten da, ez? Iganden da astearten txaranga ateatzen dugu, eta txarangantzako lekua daukagu gordeta. Gero, gelditzen dira mai guztik, hartu egiten dira, hemen lehenengo pisuan daukagun hainbat salat baita ere, habilitatu egiten ditugu hortarako, ez? Eta egia esan, elkartea, jendez gainezka egoten da normalean inauteritan, baina baita ere lasai egoteko leku bada, hau da, kalean zabiltzanen eta gero askotan bazkaltzera eta lasai etortzea, pixka bat eseri eta lasaitasun puntu hori eukitzeko, ez? Pentsatzen dut, zuzendaritzan egotea dagokizuenei lan pixka bat egitea ere tokatuko zaizuela, egun hauetan? Bai, alaxe izaten da, baina hori guri eta beste direktibak baita ere gertatu zaie, ez? Normalen hori, tokatze zaizunen saiatzea alik eta hobekien egiten eta dena ondo atera dadila. Tripa betetzea garrantzitsua da inauterietan, baina elkartek ere badute beste ardura bat, ez? Txaranga propioa duzu, aipatu duzu bi egunetan ateratzen dela txapela handi txaranga, urtero ateratzen dela bi egun horietan edo aldatuz joaten da? Ez, urtero iganden da astearten. Eta gaur lehenengo aldia aterako gehala
kalea jotzea, ostegun gizen bezala, bestela iganden da aste artean ateatzea. Kike, mila esker gurera etortzeagatik, eta esango dizugu ondo pasa ditzazula. Berdin. Inauteri hauek, eta eskerrik asko, Kasino elkarteari, beste urte batez, ikuspegi zoragarri hauetaz gozatu aldugulako. Eskerrik asko zuei. Bale, ba. Inigo, bada garaia, saioa aspaldi hasi da, eta bada garaia, onar dezagun, gaixotasun txiki bat ere badugula inauteri zaleok, eguraldiarekin izan ere, Gabonak bukatu bezain pronto, iragarpen guzti begira hasten gara, eta egia esan, azken 3 urtek arrazoi nahikoa eman digute horretarako, ez? Eguraldi oso txarra izan da, baina ea plazan, ze eguraldi dugun, giroa berotzen ari da eta. Hemen jarraitzen dugu plaza zarrean dagoeneko, ia tokirik ez dago, bete da ia plaza, eta hemen ikusten ditugu ostegun gizen eta bere lagunak iritsi dira plaza zarrera, eta plaza zarra gurutzatuko dutela udaletxera bidean, eta hori leku eginez, ari zaizkie bertaratu diren gazte kuadrilak. Behin hauek pasatakoan, laizzer pregoia izango da, eta hori ere kontatuko dugu hemen zuzenean Tolosako plaza zarretik. Eskerrik asko Joanes. Orain jakin nahi duguna da, hitzea lehen aipatzen zenuenaren bidetik gaur giro zoragarria daukago, aurreko egunetan hortxe, zalantza moduzkoa izan dugu, baina nolakoa izango dugu, aste hartitara bitarte eguraldi ona izango dugu, bai, ez, hortxe, zalantza hori argitzeko, hementxe daukagu eguraldiaz asko dakigen gure eguraldi mutila, Iker Ibarluzea egunon. Agaixo, egunon. Zer izango dugu, Iker, zer espero dugu? Bueno, joerai behiratuta, inauterik 2 zati diferente izango ditue, hasi oso ondo ingo zaigu, eguraldi politiakin, baina gero batez larun batetiken aurrera da ematen du pixkat eguraldi okertu ingo zaigula, baina bueno, hola egunez egun hartuta bintzat gaurkoan oso eguraldi politia, baina ikusten handiken ere laino desente dagoela eta hola, baina gero arratsaldeako garbituko eta arratsalde parte oso politia gatuko zaigu, gauare bai, freskatu ingo dugu, baina bueno, ez dira temperaturak ere oso hotzak izango. Biharko daukinez berriz, bihar egoa izan hartuko zaigu, horrekin temperaturak io ingoia, gero epela izango dugu. Egia da, gaurko baino lainotuko geratuko zaigula, batez arratsalde parten, baina inungo aitzaki gabeko eguraldi izangoa. Eta gero larun batetiken aurrera joera aldaketa bat ikustea, emateu batez larun bat arratsaldetiken aurrera frontea sartuko zaigu, frontea gaina nahiko langilea datorrela emateu. Larun baten orokorren egunen zehar da, ez da ikusten eurik ingonik eta giroa lasaia mantenduko, baina bai nabarituko dugu laino gehiago eta gero gauetiken aurrea, larun batetik igandeako gauetiken aurrea eurie eta gaina desente. Igande dagokienez berriz, iganden goizparten euri desente botako, zaparra ondixen marrak izango baina haize zakarrak indator eta frontea oso azkar pasako eta eguerditik aurrea atertu ingo, eta arratsalde parten giro lasaia gehatuko zaigu, baina ostarte batzuk ezabalduko temperatura jetxingo bai, baina bueno, ez dira temperatura hotzak izango, 12-13 gradutako temperaturak izango beraz, igandea idagokionez, pintzat, Mateo arratsalde parten eutxiko jola, eske, bueno, aitzaki gabeko egualde izango ala. Eta gero, astelenetik aurrera, euria emate du kontinuo datorrela, astelenen bai, batez ere goizparten beste frontea sartuko zaigu, ez dator euri asko iteko asmotan, baina nahiko jarraia izango, orokorren zaparrada txikik izango baina nahiko etengabe botako gula emateu, eta beraz astelenen nahiko giro tristea gehatuko zaigu, igual oso euritxoa ez, baina tristea bai. Temperaturako bai ez jetxiko, hotzik bintzat karnabaletan ez dugu pasako. Gero, astelenetik astearteako gau hortan emateu pixka lasaitu ingo dula, ez dula inbeste euri botako, pixka lasaituko dula, eta gero astearten goizparten berriz zaparradak indarra hartuko du. Eta asteartea nahiko euritxoa datorrela emateu. Baina esan dakoa, temperaturak bintzate 10 gradutik gora geratuko zaizkigu orokorren ia egunero, gaur ezi, gaur pixka beraxo geratuko zaizkigulako. Baina hoi, esan detena, inauterik ondo hasiko zaizkigu, baina gero emateu, batez larun bat arratsaldetik aurrera eta gauetik aurrera pixka kaskartu ingo zaigula. Bueno, euria iragarri duzu, baina zorionekoak gu, iaz baina euri gutxixo ingo dula ematen dulako ez? Bai, azkeneko 2-4 urtekin konparatuta eguraldia lasaiagoa izango, alde hortatik emintzate hainbeste euri eta batez hainbesteko hotzik eta ez dugu izango, beraz, bueno. Zuk ala ere iragarpen horrenaren aurrean ere bazpare beti mozorroa goixo xamarra aukeratuko duzu ez? Bai, ni ala naiz, ni beti mozorro goixokoa eta bazpare bintzat, naiz da hotza hondik eta ez du ningo gustatzen goixotik enjutea eta hoi da. Eskerrik asko, Iker, eta ondo pasa. Hoi da, berdin. Bueno, eguraldiak zenbat kezkatzen gaituen aipatu dugu, mozorroak prestatzeak baino gehiago. Ia,
Baina alare inauterizareak, inauterizaleok ez gara etxan geratzen eguraldi erdipurdikoa egin, ona edo txarra, ez? Ez, hori zarantzarik ez dago horretan. Eta, horren lekuko plaza dagoeneko, ia bete-betea badagoela, uste dut bertaragoa zela, Joanes, beste kuadrilaren batekin badagoelako bertan, berari galdetuko diogu. Hemen plazaren erdi ordu laurden bakarri falta da txupinazoa jaurtitzeko, dagoeneko kristona da. Hemen urduritasuna antzematen da, denak festa lehertzeko zai daude, eta kuadrilla guztiak ala. Hemen ikusten dugu kuadrilla horietako. Zer sentitzen da hemen txupinazoa jaurti horreko momentu hauetan? Gustoa eta disfrutatzeko gokin. Bai. Zer ingo dezute gaur kontan? Guain txupinazo eta gero zezen eta gaue, txalden. Urteko zena alda, ostegun gizena? Beste batzu da, baina bai, politena bai. Pentsatzen dagoeneko mozorroa prest izango direla, igandetik aurrerako, zeri baldago mozorro jantziko dituzuen? Ja pentsatu dago, baina sorpresa. Goi sorpresa da, ezin da jakin, egunen ikusi behar da. Zen izaten da inauterietako momentu honena zuentzat? Zait, hemen momentu gobena ez dena hor, generalen dena ondo da, osea, jendea eta ondo animauta bizia, ondo jendea. Hau dut hemen txarangan atzetik ibiltzeko salto egiteko? Ja prest. Oso ondo pasat, eskerrik asko. Jo. Hemen jarretuko dugu plaza zarraren erdian, txupinazoaren kontakizuna egiteko, eta dagoeneko urduritasun hori guk ere badugu, tentsioa antzematen da, eta laizter izango gara berriz ere bueltan, giroa lehertzeko zoriaren hontan. Eskerrik asko, Joanes, zoragarri dago hitzea, Tolosako plaza zar hori koloretsu, jendea irrikaz txupinazo horretarako, 15 minutu baino gutxiago, geratzen dira une honetan, txupinazoa inauteriak lehertzeko, gu ere ala gaude irrikaz? Bai, urduri gaude hemen gaina haize freskoa ere sartzen da, eta horrek urduritasuna pizten duela. Ikusi dugu Joanes jende gaztearekin, nerabeekin, eta ze berezia izaten den adin guztietako jendearentzat, baina nerabe horientzat ere bai, ez? Ostegun gizena lehen parranda botatzeko egun hori izaten da askorentzat. Bai, ez da, gainera egun horren esperoan egon gara, luzaroan, eta gaurko eguna bereziki izaten da, gaztentxoentzat, baita ere, jai eguna direlako, ez? Eta tira, esan dako, asko itxaroten dugun eguna, eta hortxe ikusten dugu irudi hori. Bete egin da plaza, itxarondoko eguna, baina aipatzekoa baita ere, aurten sekula baino goizago, iritsi direla, eta 2008an izan ziren are goizago, urtarrilaren 31an ospatu genuen ostegun gizena urte hartan, eta gogoan dugu nola kabialaikoek errege magoak ere ekarri zituzten nola udaletxeko balkoira. Ea gaur, ze xeileberkeria ekartzen diguten, segituan ikusiko dugu gainera. Gaur ere ziur izango dela sorpresaren bat, beste urtero harrituta uzten bai gaituzte, kabialai elkartekoek, euren txupinazo berezi horrekin, eta tira, hementxe gaudela zuzenean, baidiak ez jauregi honetan, txupinazo horren esperoan laster balkoira ere irtengo baitira, kabialai korporaziokoak, hortxe ikusten ditugu, ateratzen ari dira, pixkanaka. Onostegun gizen konpartxakoak ere ikusi ditugu lehen irudietan, harakina bere txerri handi horrekin, eta onostegun gizen konpartxak aurten, Koldo Tarragona akordoi jotzailea omendu duela ere aipatuko dugu, bere etxepetik, bere ataritik hasi dute txarangako kale jira, eta bera ere unkituta izango da ez, kabialai kutxuna saria jaso duten horiek bezala. Musika du afizio, Koldo Tarragonak, afizio eta ofizio. Hori da. Eta musika ezinbestekoa inauterietan. Hori da. Zer egingo genuke guk, txarangari gabe. Zer egingo genuken, ez? Uste dut, balkoira egingo dugula udaletxeko balkoi horretara bertan da Joanes, goazen beraren gana. Privilegiatuan, Tolosako udaletxeko balkoiaren erdian, txupina botako den lekuan, eta hemendik ikusten dena ikeragarria da, plaza bete-beteta dago, koloretsu ikusten da plaza, blusa kolore ezberdinetakoak, jendea zai dago, txarangak ere bertan daude, jendea abesten saltoka ari da, eta hori alaitasuna umorea kalean. Barruan berrez pleno aretoan, inauterizale kutxunari omenaldia egiten ari zaizkio, eta dagoeneko omenaldi hori bukatuta, laizter pregoia izango da, eta momentu handia iritsiko da, txupinazaren momentu handi hori. Eskerrik asko, Joanes, horri ikusten zen, atzealde horretan, udaletxeko pleno horretan,
kabialairen ekitaldi hori, ez? Inauterizale kutxunaren ekitaldi hori ari dira bukatzen, hori bukatu bezain pronto izango da, txupinazoari hasiera emango dioten momentua, horren esperoan gaude itzea. Bai, eta plaza bete-bete eginda, aipatu dugu lehen ere, ekitaldia berezia izango da, eta aipatuko dugu, lehen bideoan ikusi ditugu solasaldian, gure Kaioelako musikoen kuadrillako kide horiek, eta aipatzekoa da, beren errekorra edo beren datua, aurten 54. aldiz aterako dira inauterietan, 1963an lehenengoz prestatu zuten beren karroza, eta sekulako mozorroak plazaratu izan dituzte Tolosako kaleetan. Pentsa, Pentsa, zenbat urte, bata besteren atzetik, hortxe, urtero, Inauterizale kutxun zerbaitegatik izendatu dituzte, eta gure Kaiolakoek aurten jasoko dute aipamen hori. Beraiei eskainitako ekitaldia bukatu bezain pronto esaten genuen, hasiera emango diotela pregoiari, kabialai elkartekoek, urtero izaten dute ardura, korporazioa, beraien korporazioa izaten da, txupinazo hori, pregoia botatzen duena, ze mezu, ze sorpresarekin etorriko zaizkigu aurtengoan itzea? Auskalo, inigo auskalo, normalean aktualitateari loturiko zerbait hartu eta txantxa aldera bideratzen dute hori, eta egia esan, aurten gauza asko pasadaztu ere egiten dira gauza batzuk, baina beraiek hor daude gogorarazteko. Ziurrenik izango da, ez? 2015ak edo utzi duen albiste esanguratsuenetako batekin jolas egin nahiko dute. Hori da. Eta ziur gaude horrelako zerbait ekarriko dutela gaurko txupinazo horretara, ez? Jendarteko irudi horiei begira ere pistaren bat behar bada izan dezakegu. Ugaliren bila aritzen garen bezala, hortxe pistatxeren bat utzi digute aurtengo txantxarekin, baina esan dakoa, berehala jakingo dugu, inauterien alkate horrek zer esaten dien herritarrei, zer agintzen dien, zer oparitzen dien, eta zer egiten duten korporazioko kideek. Oraintxe bertan 7 minutu edo geratzen dira eguardirako, 12etarako, eta segundu batzuren barruan izango dugu txupinazo hori. Hor ikusten ari naizenez hitzea, irudi horietan ezakitzuk zuri ala iruditzen zaizun, txilaba gehiago, beste batzuetan buzoak eta izaten dira nagusi gaztetxoen artean, txilaba asko ikusten ditut hor. Bai, ez ere aritu ginen eta nik uste dut azken aldean txilaba gorun zoala, eta txilaba artean, joan ez dugu, bera ere txilaba jantzita, eta ea zeinekin dagoen oren goretan. Zarrean, udaletxaren azpian, eta dagoeneko hemen mugitu ere ezin gara egin, gaztetxo... Bagoazela udaletxeko irudi horiek berriro ikustera astera baitoa, ez? Horre entzuten ditugun oio horiengatik, badoa zerbait astera, ez? Bai, atea zabaldu zen pronto builaka hasten dira herritarrak, eta ikusi dugu, gure Kaiolako kutxuen hauek inauterizaletasuna odolean daramate, eta nik tartetik begiratu dut, eta mozorduta iritsi dira inigo, udaletxera, gure Kaiolako gaztetxoen kuadrillanotako kideek, eta ziur beraiek ere, emanalditxoaren bat egingo dutela hortxe dituzue, pailazoz jantzita, instrumentu eta guzti. Aurtengo omenduak gure Kaiolako kuadrilla hori. Bukatu berritan orain, inauterizale kutxunaren ekitaldi hori. Eta une batetik bestera bozgoraiutatik entzungo dugu, 2016ko ostegun gizten honetako pregoi berezi hori. Pailazoz jantzita direnak, esan dugu, hitzea, aurtengo omendua. Hori da. Eta mozorro hau, beren argazki albunean, 2 aldiz edo atera dutela ikusi izan dugu. Eta astera doala dirudi inigo. Entzungo dugu, ez? Hortxe dugu Patxi amia, no? Kazetariek ere badute nahikoa da hor balkoi txiki horretan kabitzen, gure lankide. Badakigu zerbait, ez? Bai. Egun polita izaten da lanerako, baina
Gora beratxua ere bai. Gora beratxua ere bai, noski. Patxi Amianok segituan hartuko du hitza, bera Kabialai elkarteko korporazio horretako lehendakari ez, alkate papera egiten duena, izaten da. Inautiren alkatea, gainera ezaguna da herrian, bere irakasle lanengatik besteak beste. Hasi da pregoia. Kaixo, Tolosarrok, hemen gaudete hau eta altaminenak. Inauterakiko denoi. Urte bete pasada gara eta turroia errekein opira eta gozo guztia oraindik ahoan ditugula, hemen gaudetako gure erabakiak duen aurkezten. Aurten, batzar nagusia egiterakoan, Katalunian gertatzen ari dena ikusi eta hango egoera gertutik ezagutzen duen gure kulturako zinegoteari Nuria Carbonell caso eginen, hemos decidido invitar al personaje que se ha quedado fuera de juego y que no lo ha podido salvar ni el gran gurú de Cataluña, Jordi. Desde fuera no se entiende que estas dos personas tan previsoras en la retención de fondos no se tengan en cuenta. Vaya visita ordenada. Actos más, dugu gurekin. Kaixo hartu. Buen día a todo Tolosa. Bienvenido a Euskadi. Ahora que no tiene nada que hacer en tu país, ¿qué intenciones tienes? La verdad, bienvenidos a todos. Los secretos han caído exitosamente desde que llegamos el presidente. Entonces, he tratado a hacer una promoción del castellano, la cultura catalana. Ahí les tenemos a los de castellano preparados. Sí. Y mientras tanto, ganando competiciones, intentando también hacer todo lo posible para intentar meter aquí en la multifada también, jóvenes siempre van a tener un tanto Sí. Ya sabemos que ya han metido tu país y cómo va a desarrollar tu sector. Ahora, cuidar de ti y tu superior analizando tu sector. Gauzak, gogoratu nahi ditugu. Zuen aberkean sartuta dagoen metiba, pertenece a Euskal Herria, y en ningún momento lo dejaremos en vuestras manos. ¿Se sabe aquí de esta reivindicación? Hombre, yo sé de qué me hablas, Hay algunas organizaciones, mientras tanto estamos viendo cómo se está formando el castellano. Hay conversaciones y todo va a depender de la empresa que sea. Yo estoy seguro que no va a haber a de todos seguros y a un acuerdo seguro. Bueno, muy difícil de llegar. Salud, en la comparentura, el Euskal Herria, en la decisión de ser plena administración salud. Tened en cuenta que siempre será nuestro y siempre lo reivindicaremos. Pisa Cataluña, vaya toda la salud. Nosotros intentaremos en esa nueva Cataluña, en ese nuevo país, darle un estatus formal, de alguna manera formal, o bien puede ser el Guipúzcoa. Ahí vemos cómo se está levantando el castellano. Esto es una cultura muy antiquísima, se habla de la prehistoria. Nosotros utilizábamos esta técnica para todos los frutales que había hace tantos años. Y a respecto de lo de Saúl, no se preocupen que vamos, seguro que llegamos a un acuerdo. Bueno, nuestras negociaciones habrán sido un punto fuerte desde que empezamos. Nuestras fuentes nos dicen que ha habido un representante de todos los edificios de
si dejó, también se dio una concejala catalana, ahora no sé si es de la cosa, y ha sido con la que ha facilitado acuerdos del tipo de para el año que viene vamos a intentar quitar la chistora y ponerla la principal para que se vea. Bueno, intentaremos un poquito más en el Castellet. Venga, a ver si conseguimos uno más. Sí, para la comisión que hemos hablado, a ver si un poco más. Eta hasi dela festa, itzea, hasi dira urtengo inauteriak, hortxe, saltoak irribarreak. Urtzozen ere bai inu, baina gaur ze zoriontsu garen Tolosarrok, irudi hauek eta giro hau ikusita. Bueno, eta hasiera berezia, hortxe Kataluniako gonbidatu bereziak, ez? Aurtengo txupinazo horretan, bueno, president oia ere, hortxe izan dugu. Tira, hasi dugula festa, eta gu irrikatzen. Txarango hien atzetik eta saltoka noiz goazen. Castellersak ere ikusi ditugu inigo. Nuria Carbonella imentsa izan dugu eta pregoian azaldu dutenaren arabera, bere bitartez etorri omen da Artur Mas, ona Tolosara. Akaso hemen geratuko da? Akaso bai, ez? Hor esan duena da behintzat, txarangain atzetik eta txistorra jateko plan hori egingo duela, bueno, beraz, ea geroxiago berarekin topo egiten dugun. Eta beste aldarrikapen sendo bat ere egin dute kabialaikoek, Salo Euskal Herria dela, esan ez? Bueno, hori ere, aldarrikapena hortxe. Oporretako leku bezala aukeratzen dute Tolosar askok, ez? Salo, eta bueno, gure ganatzeko aldarrikapen hori edo, ez? Pankarta zintzilikatu dute, bigarren solairu horretan, eta ziur, inauteri guztietan barrenare hortxe izango dela. Salo gurea dela aldarrikatuz. Baitzea, irudi hauek guztia esaten dute, ez? Ez dago esplikazio gehiegi eman beharrik. Festa da nagusi momentu honetatik aurrera Tolosan. Eta festak bakarrik egingo du bidea, ez, aurrerantzean. Ez da legiri behar, ondo ikasia daukagu hemen, inauteriak egiten eta ospatzen. Hortxe Castellers hori, ez? Bueno.
Ederki osatu dute, lehen zutik ikusi duguna, hortxe jatxi dute. Eta orain zer, momentua da txarangen atzetik joatekoa, ez? Plaza Zahar honetatik, pixkanaka zabaltzen joango da festa giroa, Alde Zaharreko tabernetan eta. Bai, ibilbidea urtero berdina izaten da. Izan ere, inauteriak sarri legerik gabeko festak direla esaten dugu, baina badituzte lege txiki eta garrantzitsuak, adibidez. Gaur jotzen den Saseko Ipatxu edo Ostegun zen pieza hori egun osoan entzutea, eta oraingo ibilbidea ere, akale nagusitik eta letxukaletik barrena egingo dutena, urtero errepikatzen den ibilbidea izaten da. Hori da, horiek entzunez, saltokan, gaurko txarangen atzetik. Segituan orain, bete-beteta ikusten dugun plaza hori, pixkanaka gustutzen joango da. Eta txistarra jatea eta hitzea, ez? Bai, guk oraindik ez dugu gastatu, baina gogoz gara. Esaten ninduan inigo hor ikusten dela ez, gazten freskotasuna eta oraindik lotxa puntxuri kendu ez dutena, ez? Ez ziur barrutik gogoz duela salto beteko, baina oraindik festari begira zoden batzuk horren inguruan. Hortxe ez, geldi egin nahian, baina hausartu ezin. Gu hausartuko gara? Bai, noski. Sei egun ditugu gainera hausartze horretan eta salto egite horretan trebatzeko ere. Zuk prestatu alduzu mozorroa baino? Bueno, hortxe, naiz pixka bat azkeneko momentuan aritzekoa ere, hori aitortu beharra. Horietakoa zara. Bai. Gauza guztietan bezala. Zu prestatua izango duzu? Bai, gehiena, bai, egia esan. Badakizu lanean ni asko estresatzen naiz, zure aurkakoa izango naiz, akaso. Eta dena prest izatea nahiago izaten dut. Baina erare errepaso txiki bat egin beharko dugu, bihar eta etzi, dena bere lekuan. Azkeneko prestak eta horiek, ez? Orain berriro zutik ikusten ditugu, bai, orain bitan. Katalunia ikeinu, gaurkoan. Pelikula ezagun eta takilero bat ere etorrez egu, ez? Gogora gaurko irudi honekin. Baita ere. Eta hor goian tximino bat zintzilikatu dute, kabialaiko ator edo alkanora horrekin. Bueno, kuriosoa geratuko da biharko gaurko argazki hau, ez? Plaza Zahar hau, jendez lepo eta Castellers horrekin. Zergatik ez goaz plazara berdara, hortxe dagoelako Joanes eta bera kontatuko digu, Hemen gaude Plaza Zaharrean dagoeneko txupina zoramena saltoka, dantzan, txarangaren doinuekin, karameloa botata, gaztetxoak ere prest festarako. Ondo. Zer sentitzen da momentu hauetan? Zer sentitzen da momentu hauetan? Kriston poza. Baina dantzango ez txarangak ez dengo duzte, kontatia zuen? Naiztu zireta junda divertitu. Bai, egia. Mozorra presta dauzkazu igandetik aurrerako? Bai. Oso ondo pasa, eskerrik asko. Agur. Hau lehertu da, festa lehertu da, hemen denak saltoka dira txarangaren atzetik joan nahian, orain Alde Zaharreko beste kaleetara joango da festa, baina zoramena ikeragarria da, hemen saltoka txarangaren musika alai honekin, kolore honekin, horrengo egunetarako. Hainbeste zarataren artean, ia Joanesi entzuteko ere zaitasuna bagenituen, txarangen doinuak direla, jendearen oiuak, irribarreak, saltoka guztia pilatzen da. Baina seinale hona da, hori inigo, ez? Festa entzungo zenuten bentzat, hemendik entzuten dugu, egia esan, kantuan ikaragarri entzuten da, ez? Arreta eman dugu zenbat jende ari den Ostegun izeneko doinu hori kantari. Eta begira ze irudi polita, Bai. Urte guztian itxarondakoa. Santa Ageda bezpera xelebrea egia esan gaurkoa. Xelebre gokitu da urten, gaur Santa Ageda bezpera da, otsaiak 4. Ostegun gizenarekin batera egokitu da eta esango dugu ostegun gizena gailendu dela, ez? Noski. Badakigu gainera Tolosan Santa Eskean ateratzeko ohitura duten elkarte batzuek, gaur ere ohitura horri eutsiko diotela, baina ohiko jantzia txilabarengatik aldatuko dutela eta inaute Santa Ageda fusio bat egingo dutela, ez? Azterketa hori egingo dute, ez? Badoaz, bordondantzari xelebre horiek, txistorra eta guzti.
jendetza, Inigo, kostatzen ari zaio plazari ustutzea. Bai, jendetza, eta ziur nago, gurekin batera irudi hauek ikusten ari den horri, gogoa sartuko zaiola, iruditzen zait, itzea ez, kalera irteteko, jendetza honekin batzeko, salto egiteko, dantza egiteko, festara batzeko. Nori ez, Inigo, Tolosarrak direnak eta Inauteritzara direnak oioi purdiz egongo dira ziur, arratsaldean edo iluntze partean ona etortzeko, eta kanpotarrek esango dute bihar trena hartu eta banoa Tolosara. Ba, noski baietz. Eta ondo egingo dute, gainera. Noski. Eta horren arira gogoraraziko dugu, noiz mozorrotu behar den, iaz ere ohartxoa bota genuen, oraindik badirudi batzuk ez dutela ikasten. Enteratu, baina igandetik asteartera zantzin mozorroa mesedez. Gero egia da batzuk jakin badakitela, baina tira, egun bat izaten badute, egun batean Tolosara etortzeko aukera baino ez dute izaten, eta esaten dute bat, tira, badakit ezin dela gaurkoa mozorrotu edo ez dela gaurkoa mozorrotzeko eguna, baina gaurkoa nuen etortzekoa, eta tira, gaurkoa baliatu dut. Bueno, barkatuko diogu, ez? Bai. Eta tira, zer esango dugu, berriro plazara goazera joan ez badago, beste kuadrilla batekin edo? Baina denak oraindik ez daude hemen. Ikusten dugu hemen kuadrillatxo bat, Tolosarra eta bestea Belgikatik etorritakoa. Bea Belgikakoa eta bea Bizkaitarra, Algortakoa. Zu gonbidatuta etorri dira. Bai, hoi da, Erasmusan ezotu ginen eta etortzea posiblezeko aten da honea etorri. Osea, ondo. Zer ditu zaila, gaurko txupinazoa, festa? Momentuz oso ondo, ez zuten esperain beste jende ikustea plazan eta harrituta pixkat eta txarangakin baita, oso kontentu. Ondo. Beraiek ospatzen dituzte inauteriak? Ez, beraiek egun bat izatekotan larun bat eta Bizkaialdeen larun baten ospatzeguela eta Belgikan olako zerrezutako ate behintzat. Nik dakitela. Osak, sei egunak hemen pasako dituzte edo? Ez, bea kami dago igande arte eta eneko bihar rostiraren dijoa, bihar txalden. Osak, gutxi, baina bueno, behintzat. Zu ere gustora ez, kanpotarrak hona ekarrita, festa erakutsi? Oso gustoa, bai. Ez nuen esperatorriko zianikan, osak, oso kontentu. Bai. Ze plan daukazu gaurko? Momentu txarangakin kalezkale ibili, pintxo batzuk txistorranak jan, eta ez dakit atxalden zezen eta jungo gan, eguraldia nola mantentzean, eta gero gauen ja afaltzea jun, eta juerga aguantatzea egon arte. Ondo, pasea, eskerrik asko. Zuei, eskerrik asko. Ikusten ez, Tolosako plaza zarrean Tolosarra bakarrik ez, inguruko herrietatik ere jendea etortzen da, eta zer esanik ez, Belgikar bat ere aurkitu dugu hemen. Ikusten ez, Tolosako inauteriak mundialak dira. Hortxe plaza zar honetatik momentu honetan, festaren erdigunea, Tolosako plaza zarrean dago momentu honetan esaten dugu hitzea, une batetik bestera gustu egingo delako, eta giroa, festa, alde zaharrean zehar edatuko delako, ezta? Ba, izan ere gaur behin baino gehiagotan aipatu dugu da, txistorra jatea da hemen ohitura, eta tabernariek txistorra doan eskaintzen dute ez, pintxopotea, ostegun gizenean ere, eta hortxe txistorra nagusitatzen da eta bazkaltzeko garaian ere bai. Gero zezenetan hitzordu garrantzitsua izaten da orduan ere, korporazio xelebrea bertan izaten da, pintxana txaranga ere bai, eta jendetza biltzen da, sarrerak agortu ziren, eta giro bikaina izango da gaur, euririk gabe gainera. Hori da, gaurko pixka bat ohitura aipatu duzun hori, ez? Orain txarangain atzetik, bereien erritmora, tabernaz taberna, txistorra hartuz, eta gero, lagun arteko bazkaritxoa egin, eta gero zezen plazarako bidea, txarangarekin. Hori da, eta txaranga aipatu duzu, lehen hemen Kike Mokoroa ere izan dugu kasinoko kidea, eta berak aipatu dugu, txaranga aterako dutela aurten elkarte, gauekoa benetan magikoa izaten da, ehunka txaranga ez dugu esango, baina dozenaka bai, eta txaranga joan da, baina Joanes hortxe dugu zintzo demonio plaza erdi-erdian. Hemen gaude plaza zaharrean, dagoeneko plaza gutxik, baina hemen oraindik batzuk badaude. Ikusten duguzu hemen haurtxoarekin, semetxoarekin. Nola bizi izaten da festa semearekin? Alabarekin. Markatu alabarekin. Ikastolan indute jaialdia eta guain, buelta pare bat eman txarangakin salto pixkatin, gero etxea bazkaltzea eta gero jungo geha zezenan irteera, eta txarangakin jarraitu eta gero gu parranda ingo dugu. Unbek etxen eta gu parranda. Hoi izan, arrezuna aurrakin ere parranda egin daiteke. Bai, egunentzear, gero iluntzen behaiek etxeatu eta gu kalen geleituko geha. Hemen ikusten dugu, mozortuta zaudela aur jaialde eukidezu zemuz, juntezu? Ondo. Zertaz ateratzea? Zertaz mozortu zade, kontatu jazu? Gutxatu intzea?
Notre Dameko konkorduna. Ba, eskerrik asko bikote eta ondo pasa inauteritan. Berdin. Ikusten dugu, etorkizuna ere izango duela inauteriak, aur gaztetxoak ere mozortuta ikusten ditugu, eta Arrobia ere indartsu dator hemen, Tolosako inauterietan. Bueno, eskerrik asko Joanes, eskerrik asko festaren gertutasun hori ekartzeagatik, kasinoraino, eta jendeak egin duen bezala inigo, gu ere gogotsu gaude aurkinotatik altxa, eta txistora pixka bat jatera joateko. Hori da, irrikaz gaude, bera jatxi eta festan murgiltzeko duela, ordu bete ingurua hasi dugu emankizun hau hitzea konturatzerako, horrela pasatzaigu ordutxoa, Bai, azkar pasatzaigu egia esan, bat eta beste, kontu-kontari ibili gara, eta hau hasi besterik ez da egin, egia esan. Hasi besterik ez da egin, ostegun gizena, erritmoa hartzeko eguna izaten da, gero ostirala, larun bat azaluni eta bezpera hortxe daude, pixka bat atxeden hartzeko esango dugu? Bai. Guretzat neurri batean bai, ez? Bai. Eta gero hortxe beste 3 egun handi ditugulako aurretik, beraz, bada festarako tartea oraindik. Hala ere inigo, atxedena neurri batean bai, baina guk 28 kanalen eta Tolosaldeko atarian ez dugu atxedenik hartuko, bihartik asteartetera bitarte ere lanean jarrituko dugu, bazuen etxedaraino Tolosako inauterien berri zuzen hori eramateko. Bi komunikabideetan, hortxe izango duzue, beraz, inauterien inguruko informazio zabala, beraz, bertara jo, badakizuet. Ze geratzen zaigu gure aldetik eskerrak ematea kasino elkarteari, beste behin, leku privilegiatu honetatik egin ahal izan dugu beraiei esker, eta eskerrik asko, beraiei. Eta zuei ere noski, eskerrik asko, bazuen ordenagailu, telebista edo irratian, gure saio hau, gure emankizun hau jarraitzeagatik, Tolosako inauteri zoragarri hauek gurekin hasteagatik, eta Tolosako udalari ere eskerrak emango dizkiogu. Kalean ikusiko dugu elkarra dozen egunetan eta ikusten ez pagara ondo pasa eta datorren otsailaren 23an berriro hementxe egingo dugu hitzordua. Mi esker. Eta agur, ondo pasa. Agur, gora Tolosako inauteriak. Gora. Agur. Bete ezazu inauteri kolorez bizitza, margotu inauteria, gozatu Tolosa.